Eguerdion, ongi etorriak, zuen itxaropena Jainkoari agertzera, otoitzaldi ontara etorri zeraten guztiok, ongi etorriak. Zenbat behar, zenbat nahi, gogo, irrika, gozeta egarri, eta ezinase, gizon emakumen bihotzetan. Askapenaren oihua entzun orduko itxaropenaren sentimentu sakona sortzen zaigu. Askapenaren eskaintza entzuteko garai berezia da abendua. Gure bizitza askapen, zuzentasun eta senidetasun eskaintza batetik zintzilika dagoela konturatzeko garaia. Gure fedea itxaropen bihurtzeko garaia. Gizakiaren etorkizuna Jainkoa dela sinesteko, ikusteko eta sentitzeko garaia. Jainko gizon eginak erakutsiko digu gure helmuga eta etorkizuna. Jainkoaren eskaintza bere presentzia eta eragina da. Gizakiaren urduria eta larritasuna ez du zeru eta lurraren artean bizi beharrak sortzen. Geranak eta izango geranak sortzen digu urduritasuna, gure itxaropen zailak. Fedeak ez gaitu kanpoko gauzetan bila jartzen. Geure barruan daukagunaren bila jartzen gaitu. Agindu zaigun etorkizunerat bidean. Zaudete erne, prestegon zaiteze. Kanta dezagun gure beharra eta itxaropena zutik jarri eta hasiera emateko otoitzaldi honi. Zatoz jauna, gaur zaindugu mundua, zorik aitzez, ainda Zatoz jauna, zabalotoi zerua, etorpeti zure erreinua. Nauzi baita dirua, jendea maiz dauka zapaldua. Entzun jauna, behartxuen Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. arreba da nahiok, bakea, argia eta bizia dakarren jauna zuekin. Eta zuekin. Zenideok, abenduaren lehen igandean aurkitzen gara. Berriro ere zatoz Jesus jauna izango dugu deia eta ametsa. Abenduko ametsaren irudi bat hementxe daukagu gurutzearen ondoan. Eukaristiaren hasieran abenduaren irudi honetan dauden lau kandeletatik bat pizten dugu. Abenduko lehen pausoan jaunaren bidera ateratzen gerala erakutsiz. Jauna, gure esperantzaren abia izan nahi du zure aldare ondoan jarri dugun irudi honek.
Badakizu zer adierazi nahi duen, gure bakea ametsa, zure etorrerari eratzen diogun toki egarritua. Eta argi bat pizten dugu jauna. Abenduko lehen aste honetan, kateak hautsi eta zure bidera atera nahi dugu. Zu baitzara gure argia, zu gure bake sakona, zu gure poz egiazkoa. Zatoz, Jesus jauna, zatoz. Ireki ditzagun gure bihotzak jaunari aurrera egiteko, eska dezagun berritzeko espiritua. Jesus jauna, ilunpetan bizi direnak argitzen dituzuna. Erruki jauna, Jesus jauna, zeure herria justizia bidetik zuzentzera zatozena. Cristo erruki, Jesus jauna, gure hautasunaren zauria sendatzera zatozena. Erruki jauna, Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, emaguzu zeure fededunoi abendu aldia hastean, gugana datorren Kristoren bidera egintza honez beterik ateratzeko gogoa. Azken egunean, bera aintza zetortzean, haren eskuinaldean jarririk, zure erreinua irits dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Betiko pakea goza dezaten, herri guztiak biltzen ditu bere erreinuan jainkoak. Hala ikusten du Isaías profetak herriaren etorkizuna. La cima de la esperanza es Dios. A esta cima de la esperanza se llega al decidir caminar a la luz del Señor, nos dirá Isaías. Isaías profetaren liburutik, Isaíasek, Amosen semeak, Judas eta Jerusalenen izandako ikuskaria. Azken egunetan, jaunaren etxea dagoen mendia, beste mendiak baino, gorago esarriko du jaunak, beste mendiskak baino gorago. Ara joko dute nazio guztiek, eta herri asko joango da bertara esanez. Zatozte, igo gaitezen jaunaren mendira, Jakoben jainkoaren etxera. Berak erakutsiko dizkigu bere bideak, eta gu haren bidezi horretan ibiliko gara. Ziondik aterako baita legea eta Jerusalendik jaunaren hitza. Berak epaituko ditu nazioak, auzira ekarriko herri guztiak. Golde bihurtuko dituzte espatak eta igitai lantzak. Ez du herrik herriren aurka espatarik jasoko.
Ez dira gudurako berriz trebatu. Zatoz, Jakoben herri, gabiltzan jaunaren argitan. Jaunak esana, ez erantzuni jauna. Alaita pozik goaz jaunaren etxeraino. Denek, alaita pozik goaz jaunaren etxeraino. Ura pozan erea esan zidatenean, guazen jaunaren etxera. Ona orain nire oinak, zure atetan Jerusalem. Alaita pozik goaz jaunaren etxeraino. Ara igotzen dira leinuak, jaunaren leinuak, Israelen egedenez, jaunaren izena gorestera. Antaude zarriak hauzi maiak, Daviden jaureriko maiak. Alaita pozik goaz jaunaren etxeraino. Fedea ez da lortzen bat-batean eta behin betiko. Arduraz bizi behar da, jainkoaren egintzak ikusi ahal izateko. La fe no es una adquisición de una vez para siempre, sino implica una permanente atención a las imprevisibles sorpresas de ese Dios nuestro, dirá San Pablo a los romanos. San Paulo apostoluak errometarrei egindako gutunetik, zenideok. Ohar zaitezte zein garaitan bizi zareten. Izan ere, ordua da lotatik esnatzeko, sinisten hasi berri hartan baino hurbilago baitugu orain gure salbamena. Badoa gaua, gainean dugu eguna. Kenditzagun beraz, ilunpetako egintzak eta jantzi argitako armak. Gabiltzan jatu egun argiz bezala, ez jan edankerietan eta ordinkerietan, ez loikerietan eta neurripakerietan, ez azerre eta norgri gaukerietan. Hartzazue Jesu Kristo jauna soineko. Jaunak esana, eskerantzuri jauna. Kristoren etorreran sinesteak ez du fededuna alperkerian lo hartzen uzten. Mundua hobetzeko ardura handiz saiatzera deitzen gaitu. Horregatik Jesusen aholkua eta deia, zaudete erne, kontuz, loa sortzen digun erlijio eta sinesteekin. Arrazoiren bat izango zuen Jesusek hori esateko. Itxaropen eta borondate honenaz, presta gaitezen Jesusen erakutsia onartzeko zutik harri eta aleluia abestuz. Aleluya, aleluya,
Aleluia. Denok. Aleluia. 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 Jauna, zure ongi nahia erakutsi ezaguzu. Zure salbamena emaiguzu. Aleluia, Aleluia. Aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik Aitzazuni jauna. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikaslei. Gizonaren semearen etorrera, Noeren egunak bezala izango da. Uholde aurreko egunetan, janedanetan zebilen jendea, eta ezkontzen ziren gizon emakumeak, Noe kutxan sartu zen eguneraino. Eta ez ziren konturatu uholdea etorri eta guztiak eraman zituen arte. Horrela izango da gizonaren semearen etorrera ere. Orduan, bi lagun izango dira soroan, bata hartua izango da eta bestea utzia. Bi emakume arituko dira errotarrian, bata hartua izango da eta bestea utzia. Zaudete erne, beraz, ez baitakizue zuen jauna zein egunetan etorriko den. Badakizue, etxe nagusiak baleki gaueko zein ordutan etorriko den lapurra, erne egongo litzateke eta ez luke bere etxea zulatzen utziko. Zuek ere prest egon zaitezte, uste ez duzuen ordutan etorriko zaizue eta gizonaren semea. Jaunak esana Kristau senideok, liturgiak hasiera ematen dio urte berri bati gaurko igandearekin. Abendualdian sartzen gara, egu berriko misteriora begira. Baina ez da apaingarriak eta opariak prestatzeko. Gure bizitzari buelta bat emateko baizik. Egunerokotasunaren gurpil zoroan sarturik bizi gara eta begirada jaso eta nondik nora goazen ikusteko aukera paraigabea eskaintzen digu abendualdiak. Eta horretara doaz gaurko irakurgaiak eta otoitzak ere. Hasten dugun liturgiako urte berri honetan Mateoren evangelioa izango da
igandez igande irakurko duguna, igande gehien eta bintzat. Gaurkoan, Jesusen oharrak entzun ditugu bere ikasleei eginak, guri. Hitz egiteko modu berezia erabiltzen du, zaila gerta dakigunekeena askotan, baina suma dezakegu hitz horietan halako abisu esanguratsua, gure bizitzarako, gure fede bizitzarako batez ere. Bizitzan gauza asko egitea tokatzen zaigu, gainerako guztie bezala. Lanak, harremanak, etxekoekin, lagunekin, gizarteko goraberak, atsedenaldiak. Eta guzti horien erdian, Jesusek zera esan digu. Zaudete erne. Ez baitakizu ezein egunetan etorriko den zuen jauna. Zaudete erne. Jainkoa gure bizitzan pasatzen ari da. Eta adi ez bagaude, ez gara ohartuko. Eta bizitzako gauzarik erabakigarriena galduko dugu. Bizi dugun kulturan informazioz beterik gaude. Une oro jasotzen dugu munduko edozen bazterretan gertatzen ari denaren berri. Telebista, mobilak, interneta dala, sare sozialak, adi gaude gertatzen ari denari. Denoi gaude oso ondo informatuta. Baina Jesusen erne egote hori ez da informazio asko izatea, datuak kontsumitzea. Bizi dugun errealitatearen erdian, beste maila batean gertatzen ari denari erne bizitzera deitzen gaitu Jesusek. Eta askotan, zurrunbilo horren erdian, erdi lokartuta bizitzako beste maila importante batzuri. Eta deno daukagu horren eskarmentua. Egitea tokatzen zaigunaren erdian, noizean behin, halako geldialdi edo isilaldia egin, eta guztiaren azpian zer da bizitzen ari naizena. Zertan doakit bizia? Nor edo zer da bizi eta egiten dudan guztiaren muina? Antzeko galderak beste esparrutan ere, familian, herrian, munduan gertatzen ari denaren erdian, zer da benetan jokoan dagoena? Ez da zabalera egindako galdera, sakonera baizik. Eta horretarako ez dira nahikoak kanpoko begiak eta belarriak irekiak izatea. Barrukoak baino, nola baita izateko, barruko begi horiek, barruko entzumena. Ze kanpokoak etengabeko irudiak eta notiziak eta zarata datorkigu. Baina barruan zer dago jokoan, azpian. Beharrezkoak zaizkigu barnetasuna eta isiltasuna, bizia nondik nora eta zertan doakigun somatzen hasteko. Besteen minak eta pozak antzematen hasteko. Jainkoaren presentziaz nolabait jabetzen hasteko, geure bizitzan eta munduan. Bestela, dena azkardoa eta oso asaletik biziko ditugu guztiak. Baita geure persona ere, eta maite ditugunenak ere bai. Paulok, bazekien ontaz, eta antzeko zerbait esaten digu gaur ere. Hala esan du, senideok, ohar zaitezte zein garaitan bizi zareten.
Izan ere, ordua da lotatik esnatzeko. Sinisten hasi berri hartan baino hurbilago baitugu orain geure salbamena. Jabetzen hasita gaude, edo hain entretenituak, hain okupatuak, hain distraituak bizi gara egin beharreko gauzetan oski, eta mundu horren erdian. Eta jarraitzen du, badoa gaua, gainean dugu eguna. Ken ditzagun beraz, ilunpetako egintzak eta jantzi argitako armak. Gabiltzan jator esaten du, egun arriz bezala. Oso informatuak egun gaitezke, baina lokartuta importanteena diren gauzetarako. Eta jokoan dagoen, benetan, jokoan daukagun, bizitza hontan, erdi lokartua bizitzeko arriskua daukagu. Noiz eta nola izango da hori, Jainkoaren etorrera hori? Zertan nabarituko dugu geure bizitzan? Nola jakin aurretik Jainkoaren presentziaren berri bizi geran guzti honetan? Gustatuko litzaik guke bai, ara, hemen, edoan, ez, Jesusek esaten du, ez dago hori zuen esku. Nondik eta norakoa jakitea. Guri dagokiguna bihotza erne edukitzea da. Atento, adi. Nolabaiteko irekatasunean bizitzea Jainkoaren presentziari. Berak badu eta hitz propio bat gutako bakoitzarentzat. Jainkoaren hitzek ez dira orokorrak, mundu guztiarentzat, ez, generalean norberarentzat. Norberaren bizitza propioan. Bakoitzak bere egoera pertsonalean, bere adinean, bere poz eta arazoen erdian, bere fede izpia piztua behar du horretarako. Zer ote da Jainkoa esaten ari zaidana nire bizitzako une konkretu honetan? Bizitza tokatzen ari zaidan aldi hontan. Baita munduarentzat ere, gure herriarentzat, gure familiarentzat, garai berezi hauetan. Zer esaten ari ote da Jainkoa? Baina hori bai, ez kanpotik eta goitik, behetik eta barrutik baino. Guteko bakoitzarentzat duen hitz propioaren bidez. Eta horrek, bizitza guztia alda dezake. Kanpotik ez da ezer nabarituko behar bada, baina dena berria gertatzen da. Eta hori gertatzen denean norbera jabetzen da. Salbamena iritsi zait. Egu berriak horrelako nobedadea dakar. Orduan esan bai dezakegula, Jainkoa gurekin. Hori da, ospakatuko duguna egu berritan. Guazen egu berri horretara, geure barrua prestatzen, geure bizitza moldatzen, geure entzumena eta ikusmena zorrozten, Jainkoaren presentziaz jabetzeko. Eta zutiturik, esan egingo dugu geure fedearen etormena. Denok esango dugu. Sinesten dut Jangoiko aita ahal guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birginagandik jaio zena. Pontzio Pilaturen menpean nekaldua, gurutzean hitzatua, hila eta olbidatua izan zena.
infernuetara jaitsi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo, eta jangoikoa eta ahal guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Gure fede eta itxaropen osoaz, eskadezagun jaunaren etorreraren berrialdia munduarentzat eta Elizarentzat, eta geuretzat. Eskadezagun etordatila jauna kantuz. Zatoz Jesus jauna, zatoz Jesus jauna. Gerrak, diktadurak, arrazakeria, gosea eta pobrezia, indarkeria eta irainak, emakumeen kontrako tratu txarrak eta injustizi mota guztiak buka daitezen munduan eta gure herrian. Egigun otoiz. Dei egin dezaiogun jaunari, Fedearen argiak indartu dezan borondate honeko gizon emakumeen sendotasuna, beren bizia besteen zerbitzuan jartzen jarraitzeko. Dei egin dezaiogun jaunari, entzunaren jauna. Elizak eta kristau bakoitzak erreinuaren esperantzaren testigantza eman dezagun geure biziera eta lan berrituaz. Dei egin dezaiogun jaunari, entzunaren jauna. Jaunaren etorrera prestatzeak itxaropenez bete ditzan sufritzen dutenak, gaixoak, lotuak eta gu guztiok. Dei egin dezaiogun jaunari, entzunaren jauna. Zatoz bai, Jesus jauna, urra ezazu zerua eta zatozkiku ondora. Berri ezazu gizon eta emakume ororen barrua. Zu baitzara gure anaia, bidelaguna. Aitarekin eta gurekin bizizarena gizaldi eta gizaldietan. Amen. Moises ere bai eta profeta ugari, bidali zen izkion zure herriari. Gizalditan aritu ziren mezulari, Mesias etorrela guztion gidari.
noiz baitona etortziko zena, zorion biderako berri honez dena, zintzoei poza eta makaleik emena, maitasuna dario eta barkamena. Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna, zure esku zabaletik hartuta dakarzkizugun doainak. Egizu, ogi ardo hauekin, oraingo bizitzan ospatzen dugun Eukaristia, zure erospenaren betiereko sari gerta dakigula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunakan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti, guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guztiz santu, Jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera, behin apalik etorri zen gizon egina, betidaniko zure asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten dugun saria. Horregatik, aingeru eta goiaingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santo, santo, santua, diren guztien aiko jauna, zerur lurrak beterik dauzka, zure diztika. Osana, Osana, zeruko jelena. Edeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeruko jelena. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala,
Ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batea. Era berean, izan gogoan, jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harri itzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Jainkoak espirituaren bidez bere seme-alaba egin gaitu. Horregatik konfiantzaz, kanta dezagun Kristok iraketsitako otoitza. Gure aita zeruetan zarena, sartu izan bedizure izena, edor bedizure errenua, egin bedizure naia, zeruak bezarrak urrean ere. Emaiguzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorgunei,
atera gaitzatzuk jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiogun bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen jaungoikoaren bildotsa, munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Zatoz jauna, gu salbatzera, kanta dezagun. Zatoz jauna, gu salbatzera. Denok? Zatoz jauna, gu salbatzera. Ni naiz Daviden erroa eta fruitua, goizteko izar argi dirdaitzua. Zatoz jauna, gu salbatzera. Espirituak eta elizak diote zatoz nahi, guztiok esan zatoz bai. Zatoz jauna, gu salbatzera.
jarri dena urbildu, nahi duen oro, edan bezabiziaren uretatik. Zatoz piana, gu salbatzera. Bai laizter nator, amen. Zatoz Jesus jauna. Zatoz piana, gu salbatzera. Egin dezagun otoitz. Hone egin diezagula jauna, orain ospatu dugun sakramentu honek. Eta egizu, mundu honetako gauza ieskorren artean erromes gabiltzanok, zeruko ondasunak maita ditzagula, eta horietan jar dezagula geure bihotza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Aurrez jakin ez daiteken bide luzea gelditzen da oraindik, lur berriaren eskaintza egia gerta dadin. Bitartean Eukaristia da biderako otoitz kantua, zatoz jauna. Eskaini zitzaizgunaren odoitpenak sortzen du kantu hau. Kantu horrek bizkortuko dizkigu gure oinak eta indarrak berrikuntzaren ilunetan sartu behar dugunean. Eutsi itxaropen horri, eta beste bat arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedenka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Arantzazuko amirria, zeru erregin hauria, kendu pekatu danen arantza,
Gazte jaunaren bakean,